Nork esango zidan niri, hain lirain eta harin, batez ere harin nibili behar nuenik. Tira, egia esan da ez naiz inoiz oso pizutxua izan, baina oraingoa, guau, pasada bada, etereoa sentitzen naiz. Ara, loreak, niretzat, polita dira. Txauzen goxua. Ia, nor bidali duen? Zure zenarra. Nire zenarra? Oi, ze detailetxoa. Nor kautatuko zizkion? Bera ez baita gauza edo behintzat ni bizizan naizen Ni bizizan naizen bitartean. Nire eriotzak ustekabean harrapatu du eta edozein zailtasunen aurrean berehala tukitzen dire. Horietakoa denez gero, auskalo nola aterako den aurrera nire pitzo. Ederto, ontziko edukia identifika ezina delako, ongi dago titularraren argazkia eta izena jartzea, datozenek jakin ezaten norden ontzian dagoena. Dena den ez da erabat ziurtatzen hanka ezartzea. Izan ere, nor bermatzen niri hor barruen daudena nire errautza direla, eta ni ez banago ziur, esango didazuen nola arraio egon daitezkeen, ni bezala labetik igarrez direnak. Baina nola aukeratuko zuten argazki hau? Ez atzegoen hoberik, honetan asko zarragoa ematen dut. Arraio, lan gutxi hartu dute doktorago bat aurkitzeko, nire mezarotzearen kajoien bazuten album bat, hango edozen erretratutan, hobeto nago honetan baino. Ia, nor lotzen duen argazki hau, miren Karmelezoa Zubizkar izenarekin. Ez naute ezagutuko. Oso zatarra nago. Haiene, berdina erabiliko zuten egunkariko eskeletan? Bizitza osoan itxuita periodikoetan agertzeko, eta eguna iristen denean, toma, honen bitxako argazki batekin. Hori alda miren Karmelen izenioten begirunea? Entzungo didazuen. Bai horixe, entzungo didazuela. Kontu, zontzi, apurtu gabe, faltazenak, gorrazarala, arretaz ibiltzeko esaten ari natzaizu, baina zertan ari zara, ontsina txikitu nahi alduzu? Egia da, nola demontre entzungo ditiko honek ezer, hilda baldin banago. Hildakoen hizkuntza ari naiz jakina, ez entzun ez da ikusi ere, eta horrela, betiko. Begira, nor datorren. Hoitxagoa. Aiene. Aiene. Ez gara ezer. Ez gara ezer.
Atzo nire besoetan. Atzo nire besoetan. Eta gaur ontzi horretan, ezen estatua. Ez. Hauts bihurtua. Nire Karmele maitea. Ai, maitia, benetan maite ninduen biztan da. Zer egingo duzu gabe? Hori, zer egingo dunik gabe? Eskondu beharko litzateke. Gizonarengan zuhurtzia, emakumearengan pazientzia. Zuhur jokatu beharko luke, eta eskondu. Zaitut inoiz ahaztuko. Ai, ez nau inoiz ahaztuko. Zurekin joan nahi nuke. Ai, mesedez, ez kaldu orain buruak txorak edietan. Eta ekin jadani zure bizitza ordenatzen. Eta hasi zure jaskera horretatik, nola arrai euken izala trajeilun hori. Eta korbata beltza, ez aldakizu egungo hietetan beltzak ez duela giroarekin bat egiten. Ai, antxeinakoa zara zu bai antxeinakoa. Beti esaten izu gauza bera, mundu modernoak atzean utzi zituen aspaldi. Sarritan hilobiak, bihotni gordetzen ditu irkutsa berdinean. Aizu bitxor, ez garre barregarri arren. Eta gogoratu gainera, ni ez nauzuela irkutsa sartuko. Aizeak eramango ditu nire ondarrak, eta nekez egingo dute bazurekin. Nire bakarra eti barren abiatuko naiz, zurekin bat egiteko irrikan. Baina ez alduzu ikusten horrela ez dela inora llegatzerik. Zuk orain papera prestatzen aritu beharko duzu. Neukan bizitza asegurua nola uzten zaituen ikusteko. Lehen bailen kolgatu beharko zenuke. Nire hiletan ekarriko dizkizun gastuak ordaitzeko. Behintzat hilobian aurreztu dizun kopora utizabarra. Ez zara kegatuko. Nire Karmele bihotza. Bai, ama, bihotza. Hoberen biziarekin genukean joan zara, eta abisatu gabe gainera. Eriotzak mesua bidaltzen ditu batzuetan, baina zure kasuan oarkabean harrapatu nau. Eta hain oarkabean, afatzen ari ziren. Zu, nire bizitzako emakume bakarra. Hori ere egia da. Baina, pikanti apur bat gehiago izan bazenu, ez zitzaigun gaizki etorriko, ez alduzun ikusten. Baina, engainatu gabe, Eta orain zer, nola beteko duzu lutxumea? Lehenik eta behin, eskondu ginenetik nik egin dizkizudan bete behar guztian zerrenda, prestatu beharko duzu, eta franka betelan izango duzu, zara aspertuko ez hori zen. Zerrenda ez da inoiz amaituko, eta ez kendu ezen lista horretatik. Trampak egitea ez behitizu buruazte harinduko. Bizitzan ez dago bigarren aldionik, eta zu gabe iluntasuna izango da nagusi. Kargante, zeratik ez oaztilaren bat hartzera kafetegira. Onzo nabio, bizilarritasuna, gelatik atera behar de. Oindik ez, nada, sartu. Toki txukuna ez da. Zenbat irabazi dute tanatorioa. Azken aldi eguntan. Asko gustatzen zaizkin neri. Bai. Miren Karmelen antzera. Bera ere irtirina zen. Koketoa. Irtirina, baina zatarra, lakoitzari berea. Nork ezaltuen? Begira, zertan amaitu diren horren pompa. Ontzi batean errauz bihurtuta. Munduak ez du gauza handire Errespetua apur bat emakume. Entzungo balegu? Entzuten ari natzaizue, traidore pozoitzu bat. Horixe nahiko nuke bera, baina aukera joan zaio betiko. Zer? Eta lore sorta? Zure zenarra. Kaponazos! Baina iraintzera torrean zarete, zuen jatzinete nire adizkideak. Ia zer egiten duen bitxorren orain. Konponduko da ziur. Hori ez da galduko zorixe. Orain ere menego beharrean. Auskalo non dagoen. Moa. Seguro baietz? Tabernan! Aizu, zuk sinisten alduzu. Bizitza zoazteko, beste munduaz. Zertan dator galdera hori? Ez dago ni orain filosofatzeko. Azken epaiketaren aurretik, gorpuak berpiztu egingo zirela erakutsi ziguten aspaldi. Baina orain, errauz bihurtuta, asko zailagoa izan dute, ezta? Ni behintzat gorpurupean esatela. Utsi behingoz pentsamentu horiek. Potxikara sortzen dizkidate eta. Hau ez da azken nire betetako Miren Karmele. Hobetuta da.
Photoshopekin ikutu izan balute bezala. Baina, zer esan dezakezuzu? Photoshop eta Adobe sistemak osoak ere zurekin ezingo luke mirarik egin. Benetan zatarra zan, Zatarra baina zatarra. Eta kuadernotxoa? Idatziko dugu zerbait. Ni behintzat ez. Gero dirua jarri behar duzu mesetarako eta ez ton monederorik ekarri. Tira, ni zerbait idatziko dute. Tu amiga, Dei para siempre, Marilu Garay. Boste eurokin nahiko izango da, no? Hobe nuen etorri zanez bazinate, erkinak. Neska 5 euro gaitin nire izena ere jarri ezazu. Justina Mendizabal. Eta gehitu. ¡Hasta el cielo! ¡Se polita! ¡Hasta el cielo! ¡Hasta el cielo! ¡Qué fuerte! ¡Colorín colorado! Errezak beste betiko zutzarrean. Bizitzako lako gora bera ditu, egun batzutan, eta beste batzutan, egorkezketak. Baina, gure altzen ez den bitartean, ez gaude gaizki. Eta orain, guazen kanpora, ia norbait ikusten dugu. Bai, hau errepastuta dago. Bai, zoazte, eta ez itxuli dira aurrera. Zenar maitia, hemen bazeunde, ui, nerea naia. Zeixiltasuna ez da. Zurarrebaren estilo guztiz kontrakoa. Emakume zalapartari, basterna hasta jalakua. Hemen ere hasi behar duzu, ez altzen nuen nahikoa bizizan nintzen bitartean. Urratze zurraz dagoa, belen zu, eta orain koñata. Baina koñatak urratzako kerrak ematen zituen, une hori. Naita egin izan balu bezala. Zendik horrena zu izan zara madarikatua. Zure zenarra engainatzera iritsi zinela, zitala. Zu hemen utzi ninduzu. Zure arrebak, alargun menmelo bat, besterik ez duraga. Eta zorrak ziur. Begira, nork esan duen. Duela 2 urte egin zizuten bokorreko bakuntza, oraindik ordaindu gabe duzula. Mitz aktibitua. Hildakoek erreakzionatzen aldu zuen. Zeren Miren Karmelek ez zeukan inolako erreakziorik sortzeko almena. Antzua zen. Hitzaren esana josoan. Antzuarik, zer jakingo duzuzu. Zure hori. Zer uste duzuzu bezalala. 7 seme alaba eman zenizkion zure zenarrari, eta ez dakidanak bereak ote diren. Zurru mundu garroi behintzat bai, hori ze zorrarazi zenuen zuzureko kaera lotxagabearekin, penatiz eskondu zinenetik. Ontzi itxuzi horretan sartuta orain. Ongi merezia duzu, sorgina. Zuretzat ez da untzirik ere ondo itxurrarekin. Ehortetxo guztiak ospaingo dute zure gorpua ezukitzea den. Amaginarrebak ere ezaten zidan. Kontuz Miren Karmelarekin! Lehenengoko aldi zerditu nintzanetik, bizitza jasamezina intzidan. Inbidiozoa! Nola edukiko nionik enbidia zure moduko untzi bati? 7 seme alaba, zu ez zaude urut izango, ez zara inoiz egon. Zenargari eman diozun tormentoa. Biziri zegonian berdin zidan koñatak. Eta orain hilda dagoela gutxiago daukat beretaz kezkatzeko. Joan dadin enfermi. Baldin eta errezibitzen badute noski. Zurekin bai ordurik hartzen ditzela. Nire bizitza laburrean gutxitan sufritu dunik gehiago zurekin nengoenean baino. Zure familiaren karako bizitak zirkotxal batera joatearen modukoa ziren. Zure pozoitzuak, paiazo patetikoak, inoiz inori tokatzen ez itzaizkion zozketan egargarria. Eta zure erakuspenak, Juanita la domadora, eta bere txakutxo milikaria.
Hori izan baita nire anaia gizia. Zakur txiki bat, bere kaiodan preso eta zaukak agintzen zitzaionean. Hiriak eta belarriak izten nituen zure urnean. Hortzek irrinka eginez ezaten. Gauero beratzen nintzenean, eskerrak ematen dizkio jaikoari gauza batean irabazten zeridalako. Ezin nintzen zure errekeriaren mailara heldu. Horreta, beti irabazit idazu, koña eta maitia. Eta zure irradiapen natural horrekin kutsatu dituzu seme alaba errukarriak. Nik egin ez dudana. Toren bateko ostikoa joiztan balizu garen. Nun zaudezu bat, zu baino astogorik ez dute zagutu eta... Bizitzak aurrea jarraitzen da, izorra! Zu izorratzen aleginduko naizela txinde egiten Maite zaitut, bihotza. Maite zaitut. Maite zaitut. Maite zaitut. Maite zaitut. Maite zaitut. Aspertzen ari naz, niba noa hemendik. Hau zabala, bai. Hau zabala. Periodikoan irakurri ditu. El nekien eze. Nekien eze. Arraio, nundik atara dauri. Zehar osotan nago. Nere bizitzak ez du zentzu handirik izango Miren Karmelen gabe. Ze entitzen du bitxo. Badakik daukazu. Nahi duzunera. Begira bestea, horrein eskaintza bitxorri, eta non utzi ninduzunik? Azaldikoa dizkie, anuen Miren Karmelek. Naiz eta azken urteotan harremanik ez dugun izan. Azken urtea diozu, 40 urte dira nire bizitatik desagertu zinela. Bizitza muzin egin zenidan eta bain nire diotzan agertzen zara. Denbora gutxi indutzen azeizu. Institutuan ibilitzen ekarrik. Bai! Kontaino zen zuten bai, ia gauza zare. Malau, 16 urte genituen. Gaztetxuak ginen, dena bizitzeko. Gustatzen altzinen Miren Karmeleaz, bai. Errespetuak ginen, errespetuak. Gezurtia dakoa. Burua guztiz galduka zenuka niregatik, eta betiko amodioa bindu zenidan. Hala ez duzu hori etortu behar, nire erratzen aurrien ere koldarra, Oitzagatia zen Miren Karmelen. Baina, aldatuta dago egin. Egongo ez baipa, nun utziko zerituen nire erretratuak. Zureak oraindik ere, ondo gordeta daude etxeko nire kajoi sekretuan. Eta zure izkutitzen bat ere, antzerago egiten zenizkidan promesen zain. Oso lagun handiak izan ginen. Eskerrik asko. Eskarrak horri. Oroitzen dut institutuko irakasle haren ikasgaia. Neolitikuko gizonek espiritu behiztuetatik salbatzea den, euren aurpegi eta gorputza pintatu egiten zituztela esaten zuten. Maskara bat jartzen zuten euren bizitzetan. Mametxe dugu, neolitikuko beste adibide bat. Ni izan omen nintzen espiritu behiztua berarentzat. Erregeak makillatuta agertzen ziren hiritarren aurrera. Eta emakumeak bilutxik. Joiolas ere margotu gabe, Zer diozu? Institutoko gauza. Ikusten dut oroitzen zarela Miren Karmelen. Zure bizitzan egingo duzu, gauza zuzen
berretsi beharko duzu miren Carmele Maitira hile egin dela eta ez duzula berriro ikusiko. Miren Carmelen eriotza buruarekin onar dezakegun arren, bihotzarekin egitea ezin esango da. Zure bizitzan egingo duzu. Zurekin ez nebilen, bitxo. Honekin baizik. Orain ere nire aurrean eta zangoa tardaran dozkan aspaldiko nire pretendez Matematikako klaseetan Rodolfo irakasleak arbelera ateratzen ninduenian baina gorrirote zuten bitartean Eriotza Andrea zela presente zioten atzinean. Eta neria erre egin dituzte, beltzgrizak ditut Espainia. Alde egin beharra da bitxo. Gustatuko litzaidake arratsaldean etortzea baina ez dakit nola ibiliko aizen bilobak ekartzen dizkigut etxera zaintzeko. Bilobak? Bai, mire Carmele xei! Lasai, nahikoa egin duzu! Horren nahikoa egin, ezen eta biakultura ere ditzi. Zoa zobe baita behin guzti zerretxea poliki itxaltzea baino. Gaurrez orain, goatin, gainirera! Mire Carmele, xei! Kontxo, behintzat bi pertsona normal eta osokoa gainera. Sanatorioak geroten pertsonalagoak dira. Dira, tren geltokia dirudite. Bidaiaria badoala eta agur ezatera gatoz. Pañueloarekin agur ezat eta malkoak xukatu. Hildakoek ematen duten azken lana da? Ez bai dut uste itzultzen diren? Hori nahi nuke nik ere baina ez eskotan dago. Uste du neria betiko egin duela, naiz eta bateraki. Miren Carmele oso positiboa zen. Eta dagoen lekuen dagoela, ziur modu honez hartuko zuela hemendik alde egitea. Aizu, gauza bada positibo izatea. Eta beste bat norberaren transfigurazioa ematea. Ai, hobeto izango zan, apur bat itxaron izan balik. Ama! Esaldu baritzen hemen nire Carmelen espiritua. Espiritua? Bai, hemen dagoelak esango nuke. Jakina, bere errantzak hemen daude, ontzi honetan. Ai, baina, ez da berdina. Jakina, amaitu dira nire paseoak, eta oporrak, eta jaiak. Bukatu dira berarentzako kalamitateak, desgraziak, negarrak. Zu ere mesedez, Utzi emakume, hori ere egia da, eta egia zale izatea onura dakartioarenak. Horretan, orain zuek baino gehiago daki, respektiba zuzenetik ikusten baititut angelu guztiak. Ez naiz dantzatokietara itzuliko, ez naiz zoriontsu biziko, baina harima ikusteko gaitasuna eskuratu du. Eta gian, mamu igarle bihur niteke, batzuen kontzientzia zirikatzeko, ama, ez ditzateke gaizki egongo. Miren Carmele, bidaiariek bezala, ez zogan onartuko gu hemen dijutia beraren gaineko gomuta gozo bat eduki gabe? Eduki gabe. Hainbeste uneon eman ditzugu elkarrekin. Elkarrekin. Alaxe da, ia goita marrute bizizan baikara etxe berdinean. Ama, gogoratzen dut, zuk eta aita kontatzen dezute anekdota hura. Bai, txirrinduan egin zenuten txango. Zuek biok eta... Bitxor zen Eta bitxor. Aiepe zuen monuen, eskonberrixak. Horixe. Eta nola igaro zinaten, kanpo santu baten ondotik eta... Aize gora handi baten! Ekarri zauela, zintxo hori ba. Luze bat jartzen zuela. Ziko perdida! Eta... Zapla! Bitxoraren buruaren gainera. Joe, kriston barriak izauen, Egingo ez genuen. Ene
zelako kontraesana bizitza dituena. Tus hijos no te olvidan, eta gero zuten seme alabarik izan. Baita beste hartan, herriko jaixetan, goratzen duzu alkola, zazpi guztita. Nola hasi zinaten, pertsona baten bihotz taupadak zenbatzen. Begira, zure aitak esaten zuen 70 urteko pertsona batek gutxienez 1.000 milioi taupada izango zitzuela. Bitxorre berriz, paperezko zerbileta batean bere kalkuluak egin ondoren, ea burut izan ote zegoen. Gehienez jota ere, 500 milioi zitezkela. Eta miren Karmele? Miren Karmele, 1.200 milioiraino iritsi zen. Geixo. Ama, eta zu? Ni? Bueno, ni matematikarako ez nazio izozo jaioa izan, badakizu. Badaki. Badakizu ezen bat taupada izan dudali nire bizitzan. 2.000 milioi eta zazpi. Eta zazpi. 2.000 milioi eta zazpi. Haituztu. Egun hartako kalkuluetan zenbaki zuzenera gehien hurbildu zena ni izan nintzen. Garbi dago bitxorrek ez ekiela asko bihotzaren asuntuaz. Ama, zenbat urte zezka miren Karmele? Miren Karmele nire gintakoa zen. Ez, Susana. Baina, utzi ditzagun oroitzapen horiek. Ez alzara konturatzen bizitza eta bihotzarekin zeudela relazionatuta. Hombre, ama, tanatorio bat diengan. Eta, ez alduzu inoiz pentsatu, hildako norbait, gure oroitzapenetako subjektu bihurtzen denean, bizitzara itzultzen dugula! Baliteke? Hautatzeri banu bihotz eta burmuin baten artean, bihotzaren alde egingo nuke. Bihotzak behintzat zerbait egiten dute. Burmuinik aldez, sartu dire korapio hasi eta egungarrien konponketari heldu behar diote soilik. Eta orain niretzat berandu da. Bueno, ma, venga guazen, ordu bedata. Hala. Arratsaldean, azken agurerako itzuliko. Ez, ni amaia antzutiran, oie. Mondrabedin arteko antzerlan, hau? Mesedez, ez gara oraindik. Mesedez. Zurekin hitz egin nahi nuen. Gure enpresa beti bere bezeroren zerbitzura nahi dutenerako. Ez, ikusiko duzue. Oraindik merkantzia soil bat bezala kakatuko nauten. Suposatzen dut, dena ongi egongo dela, ezta? Badakizu, azken unen arte, gure erresponsabilitatea da, zuetero gustora egotea. Hildakoaren betiko agurrez egiten zaion bitartea. Ez, dena ongi dago. Norbaite behar izan ez gero, psikologo bat ere badaukagu. Larrialdi hortako samarin diezaion. Okate, hau da, onarpen kompromiso terapia. Gure sistema kabantaiak guztiak eskaintzen ditu. Hildakoak utzitako utzunea, eramangarriagoa gertadari. Hori da lujua. Ni zurekin mintzatu nahi nuen. Erreserba guztiarekin noski. Abertzen bat izango da, hieta osoaren kostua. Eurotan? Ez, bihotzpenetan izango da. Bitxorrak ere zeremonia amaitu arte etxoitz ezakeen. Bai, eurotan. Profesional honenaren eskaintza dugu.
beti ere zendiarentzako babesi osoarekin, eta hildakoaren ganako errespetu zintzoarekin. Hori espero dut, baina... Begirune osoa bezeroren sentimenduari, ebote duin garbia, eta formetan zintzoarekin tinkinga proposa zorraraziz. Zoaz prestatzen kartera bitxor, kolpea datokizuetan. Historia, ez zientzia bada, iraganean eta heriotzan oinarritua. Biologiak heriotzak inguratzen du, eta literatura bere egiten du modu desberdin batean. Hezkuntza plangintzetan ordea, ez dago hartuta heriotzarako egokitzapena, eta horrek arazoak dakartzamenanekin. Baina... Gero eta garestiago ikusten du nere hileta. Sexua izan zan bezala, orain heriotza da tabu hezkuntza plangintzetan, eta zoritxarrez denak du irtenbide heriotza ezik. Zure emaztearen heriotza mingarria izan dela, traumatikoa zuentzat, eta gure enpresa legindu egiten da, zuri eta zure emaztea zenaren oroitzapenari babes egokia ematen. Begira areto txukun hau, musika proposarekin nahi izan ez gero, hemeretzi gradu, hot beroa, hemen norbere baitan bildaik neke otoitzeko, eta hendakoekin komuniban egoteko. Oraindik ez diozu ezan zenbat kobratuko diozu. Mesedez, eta azkenerako zerikoniarako, abadea jartzen dizugu, eta nahi izan ez gero, baita rabino, edota imana ere. Imana, zuk imana ez udako zunan daro sendoa da. Eta zer esan, gure kotxetaz. Kotxea? Nire emaztea ez doa kotxez? Eta hohartu alzara, gure errautze zerbitzua, uzgabea, azkarra, garbi-garbia. Begira, ontzi ederrontan, dauden errautzak garantio osoarekin, zure emaztearenak dira. Ezin du badi, hori ni bakarri dakiteta. Eta nahi izan ez gero, gure artista plastikoek, horokailu berezi bat egin dezakete zure emazten errautzekin. Eraztun bat. Eraztun bat. Txampon bat. Txampon bat? Lepokoa. Lepokoa. Diamante bat! Diamante bat! Arren, zenbaki bat, ieta 6 bat nahi denunin, zita gutxieneko kostua. Aizu bitxor, ezain litzaizuken gustatuko nire errautzakin portapetrako zenbat egitea nire argazkitxoren batekin. Egon gelako maikainan edukitzeko? Errautzak oiden bezala mendiana izatuko ditugu. Mendian, baina ez egon garegu mendian. Horretarako ere, guk badakagu, berezko zerbitzua. Arren, zenbaki bat, miren Karmelen heriotza, ekonomikoki zer suposatzen duen, kalkulatzen hasi barrunteta. Ez ahaztu aseguro poliza bat irikita nuela. Hortik obratuko duzunarekin ordain dezakezula dela. Ai, eskerrak etxeko administratzailea, ni izan nintzela bestela, nun egongo ginen. Hemen bat, bideleko izun, ez dut erabiltzen! Eta faza! Zenbaki bat arren! Baina bitxor, nutik etara dozuzuken hori. Hauetan ere bitxor, emai duzu gogo. Baina zerra hau. Zer gertatzen ari, eta hau? Ez da zer, amaitzera egin, egibano, egun nona izan! Txinpengueta lotxabako! Hauxe da nere gizona. Oi! Baina, zer da hau? Lasaitu zaitez mesedez. Benetan, barkatu, Barkatu benetan, burua galdu dut eta. Hoize desilusioa. Nik uste nuen, gudari bat uste duela lurrean. Une latzak ematen ari zera, eta zu behar duzuna lasaitasuna da. Nire Karmele, hilda, eta zure bizitza berrantolatu behar duzu. Ez dago hildako txarragorik, bizirik eta astuta dagoela hemen. Alde horretatik zaudezi, altera den enplegatu horrek ezaitu sekula astuko. Baina hori ez da gertatuko. Nahi izan ezkero... Ni izango nauzu beti zure ondoan. Niretzat, miren Karmele aizpa bat bezala zen. Zer? Ui, zer entzuten ari nahi, zu nire aizpa?
nire errautzen aurrien eta jadani zarea botatzen ari nire pixakoari. Eskertzen da zure jarrera. Bikote honen joko mango du oraindik. Ikusten ari naiz, horren orain arteko birgiritatea iraganera pasa daiteke da laizter. Norekin eta nire bitxotekin nork esango zuen. Baina, zu oraindik gaztea zara, Bittor? Zuk uste? Bai, langileek zan zara eta ondarratula, eta bizitzak eman dizkizun gauza txikitsuek egin, disfrutatu egin duzu orain arte, ezta? Gauza txikia, ireika alzatoz, eta zu zerraio jakin duzu, zerekin gozatu duen ere gizona. Naztaile provokatzailea. Beriotza goiztiarra izaten da, eta ez du inor barkatzen. Horregatik, aprobetxatu egin behar duzu alden bitartean. Anatolioko hormauen barruen entzun ditudaritzek ez daute suspertuko. Nire diotzaren barruan itzen ari naiz bigarren aldi izai ama, nire zoritxarra. Eskerra zure moduko lagunei, eriotza dolua itxaropena bihurtzen dela. Nire aurrean zaude, bitxor, izitu zeitzez bengoz bestela! Uneko gristasuna argi bilakatuko zaizu, baina zure aldetik, borontate pixka bat jarri beharko duzu. Arrazoi osoa duzu, ez dut eriotza kantatu nahi, bizitza baizik! Zu kantatu, baina ze hau Eta nik idatziko dizut poema, gau eta egun, eta gorputzaren poema, nire gorputzarekin zerbitzatuko dizut kanta dezazun. Kantu epikoa izango da zeuen amadarkatu hor. Ikusiko duzuen nor naizen nire erretzatak nagoen arren. Ez zaituzten pakean utxiko. Zuen poemaren izki bakoitzean, suskoa balira bezala jasoko dituzuen nire harrikadan. Horrein ia de cuerpo presente, eta nire hoia hartu nahian, ordainduko duzue, larroti. Bizitzaren zeremoniak beteko gaituzte, Bittor. Badirudi azken uneko aztutasunak lasaitzen ari zaizkidala. Barkauean amez gaiztoak euki ditut, izerdik batzetan ez natu naiz. Biotza jauzika! Enteratuko zara hemendik aurrera zer delo gaizki egoteko. Zarritan, kejatu egiten gara bizitzak ez dula zentzurik, baina begira nundik eriotza bete egin dezaker zentzuz gure bizitza. Hoi, Bittor, berrindartu datarako nahi zareta horretatik. Bizitzarako indor berriekin. Kontu zibili emakume. Zainju zure bizkarra. Izkina guztietan edukiko bat nahi zain. Gauziko zara bai horixe, eta zubitxor zenar kaskarina, utzi alde batera mendizun guztiak, eta presta zaitez diturako. Gafetari, preskarri badak genizake gafetari. Ondetoreko jako, hemen bero larri dago eta. Ala, eratera nire kontura, baina. Ai, bakarrik utzi naute. Eta orain, nik uste nuen utzune handi bat utzi behar niola Bittorrek, baina ez dirudi alaberi. Nire dirua ez ezik, kuadrillako pelanduzka horretaz ere baliatuko da nire eriotzaren kalbarioa azteko. Bizirik nengoenean ez nion inori kasurik egiten, nire kabuz ibiltzen nintzen, eta gorroto nien zer egin beharko duen esaten zidaten. Orain berriz inork ez dit jaramonik egiten. Eta gainera ez dira konturatzen, erraia jaten ari naizela, eurak eraginda. Txikira nintzenean superheroina bat nahi nuen izan, disfraz politxa jazten zituztelako eta besteengan beldurra eragiten zutelako batez ere. Orain, errotzez jantzi dut nire gorputza. Disfraz polita bai baina ez dut ezelako beldurrik ematen. Eta aldiz, nire dirugarekin jasotzen dituzte mundu berriak. Garabaz, patrillo para acá. Ia zer daukagun hemen. Ui, inorrez, lokaletik. Ezer. Emakume, sic transit gloria mundi. Sic transit gloria mundi, emakume. Hori bai egia bade jauna. Azken arnaza eman eta ezara ezer. Bizidunen artetik desagertu aurretik ere, zuta zahaztu egiten dira biztan da. Hormako espiluan ez dut nire auperia antzematen, eta ez nago itxu ez, hilda baizik. Presa handia dauka, beste zerbitzu bat daukadalako, beraz,
galdetuko dute tabernan emakume honen aideak edo zenideak antxe dauden. Nune egongo dira bestela. Tanatorioko hautzen mundu errealaren islapena ekartzen digute, eta kodu baten antzera errepikatu egiten dute gure bizitzaren inguruko gordintasuna. Solasaldi, ganorebako eta sinikubak ugaltzen dira, esanka eta ez buru dutenak. Eta zeremoniarekin lehenbairen amaitzea eskatzen dela, errutina amaigaberarekin segitu ahal izateko. Eta laguna, beste premia zuen aurrekontuarekin. Esan dut esaten gure garaia estrasekoa dela. Egin, pentsatu gabe, itxegin, haunartu gabe. Abiadura lana kontsumoaz betez, telebista besteriko asteburuan ezin gelditu. Baina gero, biologia dato, eta gerarazi egiten gaitu bapatea. Batzuzak besteak ezain beste. Eta ospitaleko horma zuriko gela zertikoan, bihotzaren taupada betiko gelditzen dira. Eta tanatorioko areto hotz batera pasatzen gaituzte azken agurrerako. Bada ez bada ere, alargunaren izenean, utziko dut presupuestoa. Eta denboratxo labur baten ondoren, gorpua errausketa zu garbitzailea lagun. Ez da ezer gertatzen. Eta alargunari doruzko sentimendua agertzen zaio automatikoa, hotza, itxia, eriotzatek aldentzen da beldur balitzaio bezala. Baina batzuetan galdetu egiten du. Eta gero zer, hori, eta gero zer, zuek zer uste duzue, esango dira zuen mesedez, eta gero zer! Batzuek diotenez, gorpua desegiten den bitartean, harima izarra gainetik doa espazioan kokatzeko. Beste batzuek berriz, behin eta gero dena lurruntzen dela. Nortasuna, oholtzapena, itxaropena, eta da, agur betiko. Hirugarren multzokoen arabera aldiz, gorpua desagertuta gogoan antxe geratzen da, zintxile bezala, beste aukeraren baten zain. Eta zuen, zer uste duzue? Zein ideia duzue giztoko, Ni, pistatxoren bat eman ezake baina, ez nago, oso segundu. Kaixo, Miren Karmele. Horaizu, jakin daiteke zen nahi dozu. Ez alda nikuan nire zenarra emango diozun ostikara ekonomikoa. Zaute izirik, tortina! Nola? Ba hori tortina bazarela, nola ez aroinarte konturatu, hemen zaudinetik, kenyuka egin natzaizula. Baina zer respetu da hori hildako batentzat? Eta gainera nola demontre entzun dizeirak ezu hilda banago? Eskarmentuko gauza, Miren Karmele, eskarmentukoak. Urte asko dira ofizioan eman ditudanak, eta hildakoen ahotsen zuten bihurtu naiz aditua. Eta orain, hildakoaren gorputzaren mamua, ikusteko bidean noa. Laizter, ikusi eta entzun, hori baiko zada izango dena. Ba, sentimenduakin ezen luke jolastu beharko. Azken finean, hilda bainago eta ezen idake sustorik eman behar. Bihotza errastua dudan arren, ustekabetarako sentikorra daukat oraindik ere. Zure ahotsa gustatzen zait, hildako haien entzundiedan zamurrena da. Zaude izilik, majadero. Eta zure ahotsez maiten nintzen ari nintzen uste dut. Hau, eromena. Eta zurekin ies egin nahi nuke. Denei esango diozu bateria. Eskua bihotzian, harrapatuta naukazu. Eta nola joan gintezkeku biok baldin eta hemendik utxira lau norabidetara izatzen banaute? Nik ekin indezaket operazio hori. Bai, nola? Ontzi alda dezaket, zure baimenarekin hori bai. Eta nirekin iramango zintuzket nire etxera. Eta ez da inore enteratuko? Gu biok bakarrik. Eta segitu ahal izango du nire zenaroiak oinatatak pelanduzka hori zirikatzen eta izutzen? Bai, noski. Eta zure aliatua izango naiz. Beti dukiko nauzu zure oinetan. Miren Karmele, maitea! Kontuz libertenejarekin. Harine gizoaz. Barkatu. Barkatuta zaude dira. Azkari hile eta aldan azazutoki zeremoniakoak etorri baino lehen. Ez zara damutuko. Miren ju! Miren Karmele. Dena batera. Miren Karmele. Eta konfiantzari gabentzun. Nahi duzuna, ze zoriontzu, egin nauzu.
Tipo honek jakingo aldu eriotzaz geroko bizitzariko den. Tipo interesgarria diru eta beretzera banara ba. Wow, gaitxerdi! Eta horrela dire erraduan. Nire izenean nora izatuko dut ezagutzeko eskubidea dakat, ezta? Denetik apur bat. Hondarretatik beti geratzen zaigu estokean. Izen asko dituzte, aitera botako dituzten errautzak, baina sinetxi dazu, inorki zeukan, zeurearen gizakontz. Kontuz, horki datoz, zoaz eta eraman ezazu nire gorputza gaztua. Zatozte nerekin eta alzaitezte hemen zenduaren errautsak biltzen dituen ontziaren inguruan. Pónganse, por favor, alrededor de la urna que contiene los restos de la hermana finada. Ekin diezaiogun, lehena. Ekin diezaiogun besterik gabe, otoitari. Baina una previa. ¿Cómo quieren ustedes la oración? ¿En castellano o en euskera? Euskal Herrian euskaraz. Oso ondo. Apuran garestitu hau, Gure haua da, polita hau, ezta? Bueno, orduan besterik gabe ekin diezaiogun gure, hemen apuntatu dut, izena. Miren, Carmele doadu bizkar, noski, euskeraz izan behar, zeizen politxa, ezta, miren, Maria, Carmele, Eta doadu bizkar? Zuatzu, zuaizu gari, frondoso, bizkar, loma frondoso. Haitxe dago gure miren, Carmele, orain, betiko fruitua ematen duten zugaitzen artean. Besterik gabe beraz, ekin diezaiogun. Emazte zintzo eta leiala izan zen. Eta bizi izan zen bezala hil zaigu. Onbidean. Abizkide paregabea. Beti laguntzeko preso zegoen. Miren Carmeleren gaineko oroitzapenak bizitzari aurre egiteko. Eta aldi berean, bere alarguna dizut osatzen dut. Gure dolumina eta kemena eskaintzeko adorea ere bai. Utxune handi bat utzi du miren Carmele gure bizitza. Bera, hain zabala, hain liraina, hain fresko, hain kristaua. Eta Kristoren grazia zipristinduri mundu honetatik barreneko ibilbidea burutu du. Eta instant batean, momentu batean, iragankorra eta inkorra izatetik, eternala izatera pasatu da. Izan ere, bizitzaren traumarik handiena badakizu ez eretzen dagoen erlazionatuta, ongizatearekin, gaztediaren pekatuekin, lizunkeriarekin, eta norberekoikeriarekin. Izan ere, esango balikute, ala, beti gazte izan behar dugula. Zertarako! Kontxumtzen jarraitzeko? Orduan esan da zuen, nun kokatzen da eriotza, nun... Amen! Zeinek eramango ditu errautzak? Nik eramango ditut! Zuk ez buskona! Nik eramango ditut! Plazerren nirea izango da! Eta hori dikak! Ero nilakoa da! Nik eramango ditut! Zoazte dano kaburo! Eta kontuz errautzaz, aizatzean! Mire, Carmele, azkenik, bakarrik, zoriontasunez, txoratzen ari nahi, hau da hau poza. Eta orain nola aterako nauzu hemendik?
nire autoan etorriko zara. Aurrerantzean ere, zeurea izango da. Nire etxea. Espero dut elbide berrian eroso sentitzea. Zure morroia izango naiz. Zorioz izango naiz. Zer gertatzen da? Ni banoa, inutiak. Azkenik egin diogu omenaldia Miren Karmeleri. Merezi zuen Koitxaua. Hain bakarrik utzi genuen gu hil ginenean. Nik oso ondo pasau dut hemen. Abantzerkia zen, Tanatorioak. Hotz eta beroak, azkenien elkartu gara dano berriro. Ondo pasatu Miren Karmelek. Bueltatuko da, ez da? Erropak aldatzera junda. Hemenago... Zenba jente etorri da, ez da? Zer uste zenuen ba, Mondraberrik lagun asko dituen. Baina, berandua oala lehenau, horko guztiak hemen gurekin, paradizuko batean.
etorri ona gora, zerbait oraindik sorpresatxo ematere badago. Así que, gonbidatuta zauzio, ona gora etortzeko.